Bueno, ba, egun on guztioi eta ongi etorriak. Ba, gaur, aurtengo berdintasunerako emakunde sariaren irabazlea aurkeztuko dizuegu. Dakizuenez, berdintasunerako emakunde saria urtero ematen dugun saria da eta bere helburu nagusia da emakumen eta gizonen arteko berdintasunaren arloan egindako lanarengatik nabarmendu diren pertsona fisiko naiz juridikoei jendaurreko ezagutza egitea eta lan hori jendaurrean nabarmentzea. 2016ko berdintasunerako emakunde saria Marta Matxo Estandlerrentzat izango da, matematiketan doktorea da, EHUko irakaslea. Eta segatik erabaki du emakunde sariko epaimaiak sari berezi hau ematea? Bueno, ba, epaimaiak azpimarratu du bereziki Marta Matxok egindako lana emakumeak matematika eta zientzien mundura gerturatzeko batetik, eta baita ere, garai guztietako emakume zientzialarien lana ikustarazteko. Honekin batera, epaimaiak goraipatu du matematiken hezkuntzan genero ikuspegia txertatzen egiten duen lana eta unibertsitatearen barruan emakume eta gizonen berdintasuna bultzatzen egiten duena batzorde zientifiko eta akademikoetan parte hartuz. Zentzu honetan, azpimarragarria da Mujeres Conciencia blogaren arduraduna dela, blog hau EHUko kultura zientifikoko katedrak bultzatzen du, eta generoa eta zientzia gaia lantzen du emakume zientifikoen lana ikustaraziz. Estatu Espainiarrean dagoen era honetako blog bakarra da. Marta Matxo Estandlerri ematen zaio 2016ko emakunde saria, baina honekin batera, hezkuntzaren alorrean, hezkuntza maila guztietan nesken alduntzea eta neskak zientzia mundura gerturatzea ahalbideratzen duten irakasle guztiak omendu nahi dira sari honekin. Izan ere, argi ikusten dugu genero arraila handia dagoela oraindik ere neska mutil artean ikasketak aukeratzeko garaian. Generoak eragin handia duela eta maskulinizatuta daudela hainbat ikasketa tekniko eta zientifiko. Neska ikasleen emaitza akademikoei buruzko azkenengo datuek erakusten dutenez, mutilen parekoak edo hobeak dira nesken emaitzak bai unibertsitate aurreko ikasketetan, bai unibertsitatekoetan. Hortaz, zientzia eta teknologiako alorretan hain emakume gutxi egotea, ez da neskek gaitasun gutxiago dutelako, baizik inkonsienteki bizkarra ematen diotelako disiplina horien ikasketei edo ez dituztela beraien ikasketa bezala ulertzen. Argi dago, zientziaren irakaskuntza ikasketak ez daudela subjektu neutro batentzat bideratuta eta ez dutela ez eduki ez metodologia orekaturik ere. Jakintza zientifiko esaten zaiona oinarri androzentrikoaren gainean eraiki da. Ikuspegi horrek ez ditu aintzat hartzen emakumen jakintza eta esperientzia eta honek eragin handia du neskek jarraitzeko eredu femeninoen falta sentitzen dutelako. Emakumeak erakartzeko edo mundu hau eurena ere badala sentitzeko zientzia eta teknologia mundua eraldatzeko beharra argi ikusten da. Azkenik, sariko epaimaia nortzuk osatu dugun adieraziko dizuet, hauek izan gara, Arabako Diputatu Nagusiaren gabinete buruak,